Eder, kontaiguzu nola hasi izan zure erlazioa Jehovaren lekukoekin? Ba, berez txikitatik hasi nintzen, ba, bore, jaio nintzenetik. Ba, nire gurasoek direlako, nire amona baita, familia ia osoa, ba, testigo de Jehova da, orduan, ba, hori txikitatik bajo esan duen. Zer ematen zizun Jehovaren lekuko izateak? Ba, batez be, agian, segurtasuna. Zerekin, bizitzarekin? Bai, bizitzarekiko segurtasuna, burbuian txeko bat. Bai, azken finean, ba, lagunak hangoak dira, zure familiakoa hangoa da, orduan, ba, jo, sentitzen zara, ba, bestuta. Jehovaren lekuko izateak, suposatzen du geto batean mugitzea? Jo, zu egon galtzaran nahi duzunarekin, baina, gomenatzen dizute, ba, zaiatzea, egotea, ba, bintza zure lagunak, ba, ere testigoak izatea. Zu zertzinen, beste kuadrilako kideentzako, arraroa? Ba, bai, a ber, arraroa, ni ez, ni arraroa ez, baina bai nire inguru giroa bai. Zortzi urterekin, ja, korbatagaz, kamizagaz, kaletilloatea. Kaletilloatea zer bai, egiten? Ba, bori, zera, predikatzen, edo, zera, ba, la reunión ez. Tokatu zitzaizun askotan kaletik joan eta jendeari Jehovaren lekuko izatea zer zen azaltzea? Bai, bai, askotan, bai, institutuan, bai, bedez. Ba, lekuko izatea, da, Biblia esaten duena, betetzea. Edo haiek esaten dutena, betetzea, jarraitzea. Eta zein da ondorioa, paradisua. Hau da, jarraitzen badituzu arau horiek, zure oparia, paradisua da. Paradisua esan nahi du, ba hori, ez dara inoiz hilko, ez dagoela gaizotasunik, dena, ba, bikain. Eta ze momentutan hasten dira pizten zure zalantzak? Ba, bueno, 19 urterekin, jazi nintzen, ja gauzak, oso, alako gauzak ondo, eso oso ondo onartzen. Zintzuk ziren onartzen ez zenituen gauza? Ba, batez be, ez dagoela sentidu kritikorik. Ados ez bazagoz, bat, idei batekin, pues te lo comes, oza, zuretzat, baina ezin duzu konpartitu, eta konpartitzen baduzu, ba, raro ikusi, oza, ez arraroa, deseroso. Eta ze momentutan esaten duzu onaino iritsi naiz? Ba, hogeita lau urterekin, ja, akabo. Oza, egia zan, karo, urte bat egon nintzen, hemendik kanpo, orduan, haiekin jarremana ez neukan. Segon zinen, ikasketak egiten kanpoan? Bai, master bate, ikastera. Orduan, haiekin ez neukan harremanik, eta, bo, konturatu nintzen, nire posa handiagoa zela. Horrek ere, beha, indikatibo bat izan zen niretzat. Oza, librea zentitzen nintzen. Den moment, bai, libre. Azke. Hortaz konturatzea zaila izan zan zuretzako? Ez, sorpresa. Sorpresa ona. Zer ekarri du zuretzat, Jehovaren lekukoak ustea? Askatasuna. Ez que askatasunarekin ja posa. Askatasuna. Ez que niretzat askatasuna da... Zoriontasuna. Bai. Hemen lekukoak ez ziren lagunekin azaltzen zen Eder, benetako Eder zan, eta gero etxean gezurretako Eder zan? Lagun hauekin, bai, benetako Eder, etxean erdizka, eta komunitate barruan neuzkan taldearekin ez nintzen, bater ez nintzen nik. Erlijioaren erruagatik identitate ezberdinetara jokatu behar izan duzu. Bai. Eta ez dakit etxean ausartzen zaren, esatera, hau ez da niretzako? Gauza batzuk ez dira, ez da behar esatea, oza, ikusten zuten, ja, ez nintzela haiekin... Kuretara joaten, ez zinen kaleti joaten erlijioa predikatera... Hori da, orduan ja, susmoa, ba, argia zen. Galdetzen zizuten? Bai, ea, zergatik, edo, oza, noiztik erabakin nuen erabaki hori, bat ez da zergatik. Zer erantzuten zenien? Ba, nire lekua ezela. Eta nola erreakzionatu zuten guraso, Ba, tristura. Tristura handiz, claro, tristura, ba, izugarrizko tristura handiz. Zer,
demagun, haiek pentsatzen dute, kanpoan bazagoz, ia ez da kasu aukerarik paradisua egoteko. Orduan, karo, haiek pentsatzen dute, haiek egongo direla paradisuan, baina bere... Semea gabe. Orduan, klaro, haientzako hori da oso gorra. Zuen erlazioari nola eragin dio, zuk erlijiotik ateratzeak? Ba... Distantxamendu... handia egon da, bai. Osa, kontratzen nintzen, haiek ezin zutela, ez ulertu nire mundua, ez da niri ere. Orduan, ba, bueno, ja, pues, sentimen, emotionalki, ba, distantxamendu bat hartu egin nuen.